Kaixo, ongi etorria, ea ondo ulertu dugun lehen azaldutakoa. Dado bat jarti dugu, lagin espazio egin bat dugu lehenengo, orduan jartzen dugu, berdin. Ze gertaera oinarrizko daude? Izan diteke, ata diteke bata, bia, hirua, laua, bosta eta seia. Sei aurpeikoa baina bada, noski. Eta hasten gara gertaera hauek zehazten. A. Zenbaki bakoitia ateratzea. Hori zer da? Zer atera daiteke? Bakoitia baldin bada izan daiteke edo bata, edo hirua, edo bosta. Eta bat baina handiago ateratzea, bat kenduta beste guztiak, ez da? 2, 3, 4, 5 eta 6. Izten dut? Hurrengoa, zenbaki bikoitia ateratzea. Orduan, argi dago, ez da? Bitik aurrera ez? 2, 4 eta 6. Eta azkenik, bosten zatitzailea ateratzea. Bostak ditu, bi zatitzaile, ez da? Bata eta bosta. Bata eta bosta. Orain, hasiko gera eragiketak egiten. Kalkulatu. A eta beren bidura. Orduan, izan daiteke akoa, edo izan daiteke bekoa. Oidenak balio dute. Orduan, akoa zeintzu dira. Esan dugu, 1, 3 eta 5. Eta bekoak, 2, 3, 4, 5 eta 6. Horran edo zein izan daiteke, ez da? Horran, hartuko ditugu batekoa, 2 ere bai, 3, 4, 5 eta 6. Guztiak daude. Horrek esan nahi du, dela berdin lagin espazio osoa hartzen du. Ondo? Bigarrena, A eta B arteko ebakidura. Horran, bietan dagoena. Badago baten bat bietan. 3 eta 5, horren bi ditu. 3 eta 5. Honi nola dituko dugu? A eta B zer dira? Bateragarriak ez da? Ebakiduran ez dagoelako multzo hutsa. Horren jarriko dugu erauntara. A eta B bateragarriak dira. Hurrengoarekin. A eta C. Horren, lehenengo bildingo ditugu ez da? A, esan dugu dela 1, 3 eta 5, eta C, 2, 4 eta 6. 2, 4 eta 6. Zer gertatu den? Dela daude, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orduan, dela 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Beraz, lagin espazio osoa, baina bakitzerakoan ez dago bat ere. Orduan, multzo hutsa da. Zer dira orduan? Aurkakoak. Hau da, biak aurkakoak dira. Esan dezakegu A eta C aurkakoak direla. Zergatik? Biltzerakoan biek, 1, 3, 5, 2, 4, 6, lagin espazio osoa ematen hartzen dute, eta bestetik ez dute bat ere konpartitzen. Ez dute amankomunik bat ere ez. Eta faltatzeko azkenekoa. C eta D. C zen dira 2, 4, 6, eta D, 1 eta 5. Elkartzerakoan, biltzerakoan, bata, bia, ez dago, 3, 4, 5, 6. Horrat, ez da lagin espazio osoa. Du, 1, 2, 4, 5 eta 6. Eta ebakitzerakoan, ez dago bat ere. Horrat, gelditzen dira, erabat, banatuta ez da. Orduan, batera ezinak izango dira. Zer multzo hutsa da. Orduan, C eta D, batera ezinak. Horrela, ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!